Eusko ikaskuntza, jakitez. Kulturarloa hemen Euskal Herria irratian Eusko ikaskuntzarekin batera kulturgintzaren zabalkundea eginez. Kulturarloan gaur solaskide dugu Aurelio Sagaseta, Iruñeko katedraleko musika kaperaren maisu, eta gero zehaztuko digun moduan txantre, titulu hori, eginkizun hori ere babaitu berak. Geure bazterrotan ditugun instituzio edo erakunde musikalen artean, aspalditik hor ari dena, Iruñeko katedraleko musika kapera da. Ez da atzo sortua. 800 urte baino gehiago ditu. Izan ere eta ongi zehaztua baitago, noiz sortu, noiz antolatu zen. Eta hori izan zen 1906an. Eta geroztik hortxe, jarraitzen du, eta gaurko egunean ere, Iruñeko katedraleko musika kaperak. Iturendarra da Aurelio Sagaseta eta Iruñeko katedraleko musika kaperaz, bai, hitz eginen dugu noski, baina baita ere, katedralari buruzko beste zenbait detailetan. Esanen dugu musika kaperak orain toki berria duela, Iruñeko zenbait jendek La Casita izenarekin ezautzen duen katedrale ondoko etxea, garai batean eskola, ume txikien eskola izandakoa eta hor egokitu dute eta hortxe orain ensaioak eta bilkurak eta egiteko tokia dute. Arrazoi hau edo aitzaki hau dugu begirada emateko musika kapera honi eta Aurelio Sagaseta Iturengo kanonigoarekin, txantrearekin mintzatzeko. Lehendabiziko galdera, 1906an sortua bai baina, tartean beti martxan, beti funtzionamendua egun ote den, etenik izan ote den, edo beti jarraian aritu ote den. Aurelio Sagaseta. Beti segidan zandu da. Bueno, hor bat ziren urte batzu, gerra independentzia deitzen den hori, 5-6 urte, katedrala itxirik egontzen, eta mengo kapera utzi zuten, eslaba hortzagon, aurrez zeliken, eta orduan txere joan behar zantzun, eta bine besteaz beti segida zandu da. Eta, noiz hasi zen, hoi ere ez bakarra urtea, eguna ere zuko aurkitu dokezu. San Miguelen eguna da, hori horregatiken beti zandu du, hango relazionea honi zandu du, unek San Miguel eta Samartzekin. Eta txantre intzeliken, hango nauzia beti zen hemengo katedralko. Eta horrentik San Miguel tortzen deliken, eta konerara eta atetzen da beti gore partetiken, medaila urrezko gukin eta hola errezibitzera. Berez tortzen da, Iruñera, bino tortzen da katedralak ustera zergatiken. San Miguel hemendiken unekin gustuko zuen, katedralekin. Beraz, bai, urtero egiten duen Irudiaren bisita hori, berez katedralera. Baina, baina gaua nun eman, nun gordetzen den eta gau ez du hemen ematen. Ez du hemen egiten, beti tortzen zen, unata, eta zergatiken da atetzen da medaila bada urrezkoa, zergatiken hermano lemizko hora da katedraleko txantria. Eta horren gaten du urrezko, berzen dute zilarrazkoa eta brontzezkoa berze anaiek hermanos diretzin diren horiek. Eta oainiken ondarrako txantria 19. urtin, berze mendian, Arijita han hiltzen, San Miguelen hiltzen. Oain txantria edo alako figurarik bada oraino? Bai, ni deitu ziken, oain hartin joan izen, maestro de kapilla do, kapera maizu, eta horreri intzion juntatu oainko obispuk txantria. Horregatik ni bi gauzan azto. Horun zuzea oain txantria? Bai, oain bai. Eta zeratiken lemizko txantria zen musikan gainin, teintzen zuen musikan eta horrein nauzia zen. Mino, handiken 2-3 mendera, intzun uragelditxu bere dignidadikin, eta lana berri zen, maestro de kapillari pasatu polifonia, eta sotxantre deitzen zenari, Radio Villanueva zen sotxantre horreri Gregoriano. Hori oain hartin hola zandu da. Oain indire juntatu biek, eta berri zen, oainko maestro de kapilla, txantria da, musiko. Baina oin gauzan dia erraten egera.
Txantrea ez alda, hemen Iruñeko auzo bat, horrek zer ikustekoa badu. Horrek zurea alda txantrea guzia. Bueno, oain dela mende batzu bai, ala zen, txantrena zen jo, baina ez dakit, duz uste. Bueno, zuk nahikoa lan baduzu hemen, daukazun musika taldearekin, hor bai, behiratu beharko genuke, gaurko egunia musikariak eta kantauriak, abeslariak, gizonak eta emakumeak. Garai baten pentsatzekoa da, emakumeak ez zirela. Ez aurrak ziren. Bai, hori beti, aurri intzeliken, lemizko txantri intzeliken, aurrak ziren lemizko. Eta hori mendiguzietan hola zandu da, beti aurrak. Horla, abots zuriak. Nire denboran indire pasatu emakumeetan, etzen aurriken, eta hori ingunun, bertze katera batzu bertzen, hortan akitzu dire, hango kaperak. Hemen ingin pasatzen joan, emakumeetara eta hola segitu du. Ja, baina gizonak bazien lehen. Bai. Osa, gizonak eta aurra mutikoak. Emakumeek ez igun daño. Hoi noberadia da. Eta ez dagi, bere momentun izan zen eskandaloa edo inork protestarik egin zuen. Ez, lemizkaldia mesan hauzin sartu ginela korun barrendin, don Fernando Sebastián denboran zantzen hori. Eta nik esaten nion hori, usted tiene el privilegio de, ora, eta bai, eta etzen. Bueno, ja, egungo kontua da, ez da oso atzinakoa. Lehenago bai izan nintzen, ez? Aspaldiko denboretan eta holakoak. Orduan mutikoak eta gizonak. Eta askirako garai haietako errepertorioaren notizirik eta bada, partiturak eta badituzue? Zandu zanetzen hemen haunitz, zandu bihartzun. Bino, ja, lemizkoa azten dena da 18 garnoko, ez da 15 garnoko mendikoa. Bino, 12 garnin hasi zen jakapera hor. Eta horrengatiken hor badire galdu dire 3-4 mende. Musikan gainen, Baina zer egiten ote zuten edo referentziak edo? Hori dena patu dago ze kantatzen zuten tori bino, musika bera ez da. Ez da, mentor izan zen haunitz Paristiken. Camino de Santiago hortan, bide hortan barna, seguro zandu zela bino, ez da musika elditu. Eta iten zen bai Gregoriano eta bai bestelakoa. Polifoniare bai. Nik uste, maizua intzuliken, lemizkaldin txantre deitzuzuliken, ez zela polifonian kontra. Zergatiken, eldu ziren Paristiken, ja 2 bostara, 3 bostara, eta bolta bata lehengo Gregorianora, osea, hau indeliken berria, nik uste oizpuk nahizula batez ere utzi bozakua gauzak berriak, horiek modernistuk zirela, eta berri zen Gregorianora joan. Nio gero ondarrin dentiken bada Gregoriano, eta bada batez ere bozatara, klaro, polifonia. Gui, igual kosteiten zaigu, baina gaur egunean katedrala ezotzen dugu tokia handia, eta bertan, kanonigo, zenbait jentez da gizena zeaten, korria txiki bat. 10. Garai baten, zenbat eta zenbat ote ziren, eta hor ere, jerarkia ere, klaro, jarria zeuen. Nik baina zautu dut, goian ziren kanoniguk, eta behian beneficiados deitzen zirenak, eta musikuk egin denak behikuk ziren, ginen. Eta hori gure denbora hartino, Eta hori zenbat, zuk ezautu duzun denboran, zenbat ote ziren, edo zineten, zuzartu zinenean, eta ez da git, 19. mende hartan eta datuak zer dioten. Nik uste 25 endora txirela pasatzen hemen ez. Mio herritan ere bazen, zuibaten bazera Bianara eta Lerin, eta dentan baziren beneficiaduk eta horrengatire koruk direnakan, eta organukin, eta hori katedrala mio nik uste 25 hemen etxela pasatzen. Ja, baina betire podere handiko instituzioa zen katedrala. Zu pentsatzu, fatxada hoai, egintena Madrileko Caja Madrid, hemengo gobernuk, ayuntamentuk eta oizpaduk, hori horren restaurazionia, 70% egin du Caja Madrid. Bueno, hau egintzeliken dena diru guziak kanoniku berak aten zuten. Kanoniku bere poltsikotik edo jendeari herriari eskatu dik? Dentiken. Ez, hemen bihauna katedraleko diru zen. Eta baitere batzuk badire kanoniku berak bere dirutik emanak. Bino, obra hori dena egintzen kabilduko. Horrek zer nahi zu, kanoniko izateko behartzula jende etxe honekoa? Txantreak balimazun, bere txantrea, bere bazen hango errentak, dena bazuten behon. Osea, diru hon izan zen hemen.
18. artin, 19. artino bai. Eta ez jendean ez da, aristokrazia moduko bat, apezen artean ere aristokrazia bat, ez? Bai, nik uste. Bertzi, gerra karlistakin tobekin haitzen ziren, nik uste ok ziren Príncipes de Renacimiento bazala ok bertze aldeko ziren. Eta hemen dire obrak, por ejemplo, Voltaire, Rousseau, horiek denak hemengo bibliotekan dire. Osea, erren nahi du, ok behitzen zutela uniz Paris aldera, eta, bueno, sakrista hori ez da enteintzen, hemengo sakristia, rokoko egitea, espaziren, pues, Bienako palazio nahi zuten pasala egin hemen, eta Versallesen bazala egin hemen, txokolti hartzun zuten, txokoltia zen signo de aristokrazia, eta naiz, herritan, gerra karlistetan, etcétera, herrikintzagon, hango apesak, nik ustekan hori bertze aldera behiten zuten hemen, Bueno, zure ardura musikarena da, musika, baina katedralian dagoen balioa, lurpian dagoena, eta bistan dagoena, eta hori guzia, ez dakit berexi diteken gauza bat besten gainetik, zer balio du gehiago. Hemen dagoen errepertorio musikalak, hemen dauden harriek, hemen dauden apaingarria, zer da, katedraletik, baliotsuena. Musikan gainin do bertze gauza. Oro, bata besterekin konparatuta. Ez, nik uste hemengo importantina da, mediegoko gauza dena romaniko, gotiko, romano atetzen ari da bain, romako berokuak ere azpin atetzen ari dire egunotan, eta nik uste hori dela importantina. Zaten egun batzuren ikuspuntuan eskilak, kanpanak baitira, eta horre eskiletan egin da gastondia, eta batzu diote, igual, priorizatu ezkero, beste zerbaitetako beharko litzateke baliatu dagoen dirua. Nik uste, Eliz, eskilo epino biezaren zirela, horiek museura pasatu eta berrikarri Europatiken, eta soinu honoko eskilak, holo dire. Historiko bai dire bino hori, horiek dago museun, eta horrekin gastatu denakin, kartzitxaken, Belgikatiken, bertze eskil batzuk, hori bino soinu politu. Eta igual diru puskat ere baliatu beste zerbaitetako. Bai, nik uste. Hau egin zeliken, hemen gaude bain kasita deitzen dena, baina una torrigara bizitzera. Hau egin zeliken, orduko deanak erzaten du, hemengo fatxada, haizen hori bati hoiken otxandategi, hemengo fatxada. Eta esaten du, fatxada nio gauza importantiak badirela katedralen egin barrak, orduan esaten du. Eta hori zen, 18. mendia, beraz geroztik ere, eta, zer esanik gaurko egunien ere, zuk baduzu aspalditik gogoan edo behar bat bai, eta hori da palazioa, nola erratetzen horri, palazio romaniko zibila, ez? Hori palazio organ ginen gu, eta hortik torre gara unatak azitra hemen ongi gaude, bino palazio hori importanti zen, eta hortiken zati bat mantzion kanori hori horko dormitorio bajo deitzen dena hori itxuko lo. Hori mantzioten forma bat hola pizko gotiko aldera bino. Dena bainiken romaniko da. Eta hori da idire, dena atetzen, oain garbitu da, eta oain obra imarra da. Zolo da, oain indena da, kusteko noluku zen pareta, kendu geizua eta patungi. Bino hor bado lan hori egin barra, eta horko Iruñeko historio gehiena hor dago, palazio hortan importanti da. Palazio zibiletan, zibila delakoi antzinakoena ziurraski, ez da inbesteri bat. Hau da antzinekoa bai. Eta oizpuna, eta, oain ez dago krisisizunekin, ez dago diruriken, jauze itxiko, egin dena da, garbitu dena, eta kusi, eta sospest nugununa, alate da, hor dago dena. Iruñeko katedraleko musika kapera, eakunde musikal antzinetik heldu dena. Eta izan ditu historian zehar alako une guztiz beresi batzuk. Donibane Loitzunera ere joana zen, Frantziako erregearen esteiletan kantatzera, noski, aspaldizko izan zen. Musika kapera honetan abeslariak, kantariak badira, baita musika instrumentistak, alegia tresna jotzaileak, beti hori hola izan ote den, hori Aurelio Sagasetak argituko digo. Honek beti izan dudu katedralek bere instrumentak gutxi ziren, beti kuerda eta pizko gehiago, txirimiaz, bino
oain segitzen du horrek, bino urte, oain esaten dugu, orkesta sinfonikuk badula 40 urte, oainik ez du. Eta berzik ez dakitze, bino, hemen Oramendia unistan zandu da beti musika, zandu da txikia, orkesta txiki bat, de kamara deitzen dena, bino hori zandu da beti, Eta ez dakit, hemen arrizko instrumentuak eta tresnak baitira, horiek zertziren lehenagotik edo tasiratik hemen jotzen ziren tresnak. Hemen eta Europa guztien, hor egin dugu artistak intzun, Europan orduan jotzen zirenak hor hartu. Eta hortik intxugu ateguk, instrumentuk, egizkuk, harriek uzi nola dagoen egina eta hortik ate bino. Ez dira hemen gukutzak, ezkein guztitik badire, ezkein guztitukuk badire hor. Baina gero, instrumentu horiekin zuek, intuzue instrumentua berritu, ez dakik probetxu handia duten instrumentu horiek. Bai, horrekin mantxugu kontzertu batzuk hola lista romanikutan eta hola, eta hor dago, hori dago museo batin, eta egunotan ere horire desaparezitu da, horire hartute, dena dagoain eskabazionik eta katak egin jutenak, eta hori dena inda bildu, esaten, bai, hemendiken hilagote batzura berzen patugu bino ez dakit nola dagoen hori. Hori hortzagon, oain dela 7 urtetik genunata, esposizioni bat bazala, musika instrumentoiekin, oain denak bilu dire, eta ez dakit noiz torko den bere bidera hori. Zenbat kantari gaurko egunean, zuen koro honetan, instrumentista zenbat, nolako repertorioa eta zuen lana, emanaldiak beti katedralian edo mendik kanpora egiten zuen. Erdizka egiten dugu, erdi bat, 30 bat edola katedralean, eta hortuko da eginak koru hau, eta bertze, kontzertutan do kanputan taula. Eta batzutan kobratzen dugu, bertze batzutan ez, eta diru pixko zaten deliken beti viajatu egiten dugu, hori dugu, eta ez da bertze, inokerez du gehiago kobratzen, ez niokerez, direktorik, ez organistak, eta ez niokerez. Jefes de cuerda, eta dentik badire korutan horre, hemen ez da jauzer holkuriken, diru deliken viajatu, hori da, alizientia dugu. Eta gora 35 bat ola, kantorik, eta instrumentuk, segun ze kontzertu den, gehien zutan kartzen jugo berak, orkesta sinfonikotiken eta hortiken, hemendiken eta irunatiken eta hola kartzen jugo, eta hoietiken, instrumentu gutxi bat, 15 bat edo hola kontzertu, segun ze kontzertu den, hoietik kartzen jugo. Beti musika, erlijioarekin, elizfuntziokin zer ikustekoa duena. Bai, eta ez, bertzetik ere, kanpuna dentik izaten da. Gehiena bai, hortik da religiosoa, bino bertze repertorio bat ere badugu. Eta oain ikarri dugu, txiuntera, repertorio dena, artxibua, eta, hau itzate da, oain 40 urteo ondarkoetan, 50 urte ondarko urteotan egin dena, lehengo menditan egin dena bino gehiago da, oain egin dena numerongatik, obra. Iten dutuzulako repertorioa bariatu, lehen zertzeukaten, 4-5 pieza eta hoiekin beti? Ez, bazuten, bino, oaina arrasogo da, zergatiken internetetiken tortik hartzen juzu partiturak, aldeu zitiken, eta baina hauniz arrasogo da. Eta viajature, lehenago ez zuten, ez dute, behin itzuten viaje, dena arrasana dago, nola egin zuten, San Miguel de la Lala egun bat osua, behin Estellara, eta gero espostu zeliken Luis Amarraugarna, Frantziko Luis XIV, San Juan de Luzen, hemengo kapila joan zen bere instrumentukin bodo hartara. Toit dire intxuten viaje guzik, oain arrasegu da, hori kanbiatu da. Eta jatzirenak, Donibane Loitzunera, eta bidean etapa egin ez edo ez dakit zenbat pare bat eguneko bidea. Hori Jose Ignacio Telletxea irigoraz, horrek kontatzen du, nola zantzuen viajia, eta Donostitik entorri ziren apezek, Iruñetik kapera, eta kantatzen zuten horren bodan San Juan de Luzen. Akontezimentu handia. Baina gaurko eguneko azari gara ere, nik badakit, korua eta musikariak hor dauzkazula, eta zu beti ere zaintzaile hemen duzuen artxibo musikala, azken urteotan berritu da repertorio, baina lehenagokoak hemen gordeak dauden komposizioak, liburuak eta horiek interesata balio bat dutela. Artxibo bat importantina da, artxibo historiko deitzen dena, horko lehengo mendiko obra guzik hor dire, eta hori ere pasatu dugu katedraltiken, beti obrangatiken, eta beti katak eta dire egiten, eta hortik pasatu dugu unata. Oainik pasatzen ari gara.
Eta horreri patutuko medidak dentiken, pues, antifuegos eta horietiken ongi egituko, hor inbartzen hori denazkaneatu zergatiken egun batin erretzen bada, den erretzen da. Eta hortan gaude, ja Madriltik atetzen den dirurik, hemen Navarran ez da dirurik, ja diken atetzen den diru bizkot, hori dena sartzeko behardun bazala, erretzen badare ezateko beti kopia bat. Hori importantina hori da, artxibo hori da. Eta hor dazkazuena da, hor bai, oso aspaldiko denboretako autoreak eta igual ezagit, esklusiban ote dituzuen edo beste kateraletako errepertoriotan eragertzen dena, baduzu piezatikola esklusibidadea? Gehiena esklusibo. Zergatik egiten hemengo maizuk egiten zuten katera untroko. Badire beste gauzatzuk karrik Palestrina doietiken kopiak eginak Toledon kartzen dire bino gehiena, dena solo hemen dago. Katera untan bakarrik dago. Horregatik du meritu horrek. Hemen Navarruz, edo Mikel Navarruz. Baitere. Hori badago ja Zaragozan eta bido irutokitan badago. Bino gehienare hemen dago. Originalak hemen dire. Eta bertzik denak egiten zutena eguneroko alduda San Ferminak, pues egiten zuten pieza bat, baina hori egiten zen hemengo, eta behin jo, eta hortan galtzen zen gehiago egiten. Eta hemenik kanpora etzun sentidurik, hemen galde ditu da, horregatik hori erretzen bada, den erretzen da, horregatik bihar du egin jongi hori. Aurelio Saga gazetak badu zerbait, beti espiritu kritikoa, eta ez dakit horregatik den edo zatik, baina gure hemengo agintariekin ez dakit izan duzun harremana ona edo goxoa, edo ez dute konpronitu, zuk zer eskatzen duzun, edo gehiagi beti sobera eskatzen duzun? Ez dakit hori zuk erratzen duzun, ongi erantzen duzu, ekin bino, baina ez teo hain krisis unekin ez datik egin zan. Bino batzutan kusten duzu, bertze koru batzuk, jaio direla oain dela 3 urte, eta zuri bino ematen diote doblia gehiago, eta horik ez dakit zertagatik den hori, nola den egina. Nik uste hauniz dagoela, beste korutan badire presidentik, sekretariuk badire, eta azentxute gainera Iruñeko jende hola aristokratuko jetiken bihaun artiena, eta horiekin denekin joaten direliken hauniz ofizitenara eta autoridadekin egotera, eta nik uste hori falta zegula guri, eta hortan te dago, ni bestean ez ongi erantzen da, bino, ondarrin nik esaten dut unata, haunitz maten digute medallas de oro, bino, el oro siempre va a otro sitio. Hori krisia dela, eta inoren dako ez dago, eta zeukanari egiten diote ere moztu eta murriztu. Beste zenbaitek dio, krisia guk ez du somatzen, beti bizi izan du gara krisian. Niretzat ez da haunitz somatzen, ez da, zera. Gutxi deliken, igual da, alde batera da bestera. Haunitz hartzen dutenak, hori gehiago sumatuko dute, bai, nik uste. Zenbat urte hortaz, musika kapera dauena, beste zenbat urte iroteko, horren beste, nekez? Ez dakit, haunitz emendik antzina, badire hola kontzejala batzuk ayuntamentuko esaten ditena. Zu ongi zaude bino, hola pensatu duzu, eta ze horren zarrak usten duzu, eta hola ibiltzen gara, bino, ez hori pentsatu ordu ongi, eta ari gara nik uste pentsatzen, nola segitunek penazten aritzeke hortan akitzea. Baina atzetik kanonigorik ez dakit bate ez da, pesik, ez du nioak ez du itzen horregantik hortik ez dateko, ez horre behar du gizona edo emakume igual da, eta hemengo da kanpukoa, Komunidad Europeakoen igual da ondar heldu dena, urrengo maizua, zatia polako, do italianoa, tortzen deliken, nik uste exigitu hartziola, jakitea hemengo musika noluko den, eta hemengo katedraleko ezautzia, bino gero, kanpukoa da hemengoa den, igual zozanen da, hemendik antzina, hola behar du. Baina puska batean da haunitz urtez, zeito Aurelio, aldan bitartean, ez da, puska batean. Ezker bila zuri. Aurelio Sagasetarekin mintzatu gara, Iturendarra, Iruñeko katedralian musika kaperaren maisu eta txantre beak esan digun bezala. Hemen aritu gara, kultur arlo honetan eusko ikaskuntzarekin batera eta kultur gintzaren zabalkunderako egiten dugun saioan. Eusko ikaskuntza, jakitez.